Egia esan ikasturtea amaitzen ari da, jau azken aurreko saioa da, eta horrelako interesa ikustea guretzako ere oso pozgarria da, eta segurenik beraientzako ere bai. Argitxurekin hitz egiten, berak muga bat zeharkatu berri izan du, eta mugak gaur egun sortzen dituen trabak eta garai batean muga hori, muga zerbait fiktizioa zen, ez zeukan hainbesteko botererik, eta harreman handia zegoen bi aldeen artean, ez? Eta muga izan daiteke baita Pirinioak muga geografiko gisa, baina bestela sozialki eta kulturalki ezen hainbesteko muga, ez? Eta hori ere islatzen da hizkuntza mailan, eta gaurko saioa hain justu horretara dator, ez? Pirinioetako euskalkiak, justu Euskal Herriko hizkuntza aniztasun oso garrantzitsua dagoen tokia delako, eta Pirinioetako euskalkiei buruz ari garenean, askotan adibidez tribuaren berbaken saio bat egin zuten, eta horre Zaraitzuera, Aezkera eta Erronkariera zeuden, eta gaurko honetan Erronkariera eta Zuberera ditugu. Eta bintzat ideia interesgarria da, ez? Ikustea mugaren alde banatan ze aniztasun daukagun eta zertan den bakoitzaren egoera, ez? Segurenik jakingo duzu jakinaren gainen egongo zarete, baina gaurkoan plazerra da bi hauek gurekin edukitzea, eta besterik gabe aurkeztuko ditut labur-labur, ordenean, horrela hasiko direlako, zoriak ala esan da. Alberto Angoz hasiko da, Erronkarierari buruz hitz egiten. Bera Barakaldon jaioa, gero Galdakaorztatu da, eta urte desentea deramatza Erronkarin bizitzen, Garden zehazki. 11 bide izan ditu, eta gaur egun ostalaritzan ari da lanean, baina euskara irakasleri izan zen, eta bere familia jatorriak eta bilatzerakoan Erronkarira joan zen, eta orduan Erronkarirari buruzko 3 liburu idatzi zituen. Eta egia esan gaurkoan bera edukitzeko aukera dugu, eta bai Albertok bai Argitxuk hasieratik baiezko eman ziguten eta oso motibatuta. Eta Argitxura bazatuta, Argitxuk Amusek historia ikasi zuen, eta bere doktoretza tesia egin zuen Estatu Batutako euskal immigrazioari buruz, eta ikustu hortxe ezagutu ginen gubiak, Goiziko jaialdian, eta han ikerlari bezala lanean aritu ostean, Euskal Herrira itzuli zen, eta Euskararen erakunde publikoan ari da 2013 geroztik, eta gaur egun erakundean haurtzaindegien eta helduen alfabetatzen ardura dauka. Eta hau esan da, hasiko garaia bi parteekin, egingo duguna da bakoitzako 2 minutuz euskalkiaren egoera eta ezaugarriak partekatuko ditu, ondoren ikastarotxoa egingo dugu eta bukaeran denbora izango dugu zuen galderak eta erantzuteko. Eta besterik ez eskerrik asko, eta Alberto, zure da hitza. Entzutan naizei, arrastri honik, ona gure kustra edo entzutra zintren guztiak, Beñatek errandion giza, ni Barakaldon sortiuenaz. Baina, diola 15 edo 16 urte, Erronkariko baian bizinaz. Gardeko edo Garde hiriara soan bainitzen, eta bizizaitra, eta Kanberian nago egun. Erronkarietra soan behin olein, Euskararen estudiatara hasi ezin nintzen. Bakazionetan, soaten nintzelarik, Sakinion, kantu euskara diferente zela. Eta beran heldu nintzen, bai? Fidela Bernatu Tarrozikuak berareki erman baizion. Eta eskerrak egun papeletan baratu denari, filologoek eta biltu zeina
papeletan erden dokegu. Bueno, arratsaldeon eta eskerrik asko etorriarren, bai? Erronkari buruz hitz egingo dizuet, behiatek esan duen bezala, eta ez dut uste txapa hundirik izango denik, osatu monaz aldanik garinen egiten, bai? Dakizuenez, erronkarira ekialdera gozegoen euskalkia dugu, besta galduta egon beti izango dut, ondinoko egon badagoen, bai? Azken euskalduna izan zena, lehen esan dudalez, Fidela Bernat Uztarrozekua berarekin eraman zuen, Ilo bera eta berarekin esan genezake, azken iztun jatorrizkoa zena eraman zuen, bai? Dirudienez, 20. mendearen amaieran, ia aran osoan erabilia zen. Hegoaldeko Burri herrian izan ezik, hor jendearen edo euskaldunen kopurua askoz murritzagoa baitzen, bai? Hasieran 20. mendearen hasieran, ez? 19. mendearen amaieran barkatu. Eta 20. mendearen amaieran, atzerakada izugarria izan zen, bai? Ikus dezakegu 1908ko irailaren batean, eginiko inkestan modun edo estatistika baten, Vía Eclesiástica y del Estado Personal del Estado de Pamplona, erronkera galduz zijoa da. Zeintzuk izan ziren zioak edo motiboak edo zerk bultzatu zuen galdera hau. Hainbat arrazoik eragin zuten hizkuntzaren galdera. Lehena, bere kokapen geografikoa, hori bada arrazoietako bat, ez? Erdaldunekin mugantea dalako. Iparraldean badago beharnesa edo frantzesa, nazte euskera egon zibiotarrena. Ekialdean gaztelania edo aragoia edo romantzea, eta egualdean gaztelaniarekin, bai? Bernardo Estornes Lazaren ustez, bigarren karlistada da, 19. mendean, karlistak kolpiztugarria eman zion erronkariari. Zergatik, erronkariarrak batez be liberalak zirelako. Eta karlistak agintu zirenean, erbestera joan ziren. Batez ere, Frantzia aldera edo Ameriketara, bai? Eroen artean, edo beraien artean bazegoen Izabako abadea edo apaiza zena labailuak bezan. Eta gazta liberala izan, euskararen bultzatzailea zen bai egizan eta baita kalean ere. Gero karlistadak amaituta, 1986. urtean, foruak bertan bera utzi zizkiguten ezta, eta mugak berrin hartu zituzten edo ezarri zituzten eta jendarmeak edo edesuri, esaten zagoen bai, ezta? Bai, badakizu zergatik egon edesuria? Hauko poliziek eta baukilako ere bat, holan zuria zenago bazan, ezta? Bazuten, ezta? Bueno, eta muga babesteko jendea asko etorri izan, batez ere kanpoko jendea. Gero, izabako jendie, azken euskaldunek ere eta esaten zuten, familia beratxek ere berera izan zutela horretan. Nik uste dut hori Euskal Herri osoan gertatu dira. Zen askotan aberatxek, ez dakigu zaitik, baina beti gehiago handi batek jarrera kontrajarria izan du Euskararekiko. Nik uste. Eta izaban ikuspuntu hori baziukaten. Ugalde, honek esaten zuen, estatuaren zentralismoa ekarri zuela Euskararen galera. Zer, gaztelanian inposatu zuten eskoletan eta Euskaraz jardutean, zigorra, bai eskolan, baita kalean ere, Euskaraz hitz egitearen. Gero, beste bat, etenentzeko garrantzitsuena dana, galderaren honen eragina izan zen, erronkariarren ogibidea. Beti beharturik egon direlako kanpora joatera. Hau da, zurgintzan, kanpora joan behar. Ibaian barrena, enborrak joaten, ez? Batzutan Tortosa gaino, edo Bartzelona gaino. Gero, artzaintza. Artzaintzak ere, transhumantzia egitera beharturik. Egualdera joen, bai Bardeara, edo Aragoia,
Eta han, erdaraz egin behar, edo erromantzez egin zuten, eta ohitura bat egiten zuten, eta bere ganatzen zuten erdal hizkuntza. Zurgintzan, esan dudanez, bai enborra jeistean ibaian barrena, eta bestelan elgurra txikitzeko edo enborrak edo mendirenera egiteko edo egitera bazentorren kanpoko jendea asko, batez ere andaluziarrak, holan esaten zuten ez. Gero espartigintza onuragarri izan zen, zer nango emakumeak golondrinak zienak, joaten ziren Maule aldera, Sibiru aldera. Eta baziren bai erronkariarrak, bai Ansoko handrak eta baina batez ere erronkariarrak Arakutian mailegu asko, mailegu ugari ekarri zuten. Aberastu egin zuten, Sibirotarrei esker, erronkariku esker, bai? Bueno, ikertzaileak eta sailkapena. Niretzako ikertzailerik handiena Bonaparte printzi izan zen, Luciano Bonaparte. Honek danok ezagutzen duzu ez, berak eginiko mapa 1883 urtean argitatu zuena, bazala hori euskalkiena, koloretan daukaguna, eta hori agertzen da erronkarira. Baina zubenerarekin lotuta. Zen hasiera baten Bonaparte esan zuen bazala zubeneraren azpi euskalki bat. Bazala el suletino español, hau da, aldaera, bai? Baina zalantzatan, beti zalantzatan ekin zuen, eta gero kanpionei bialdu zion eskutiz batian, zalantza hau, mai gainean ikintzen dugu. Eta mila zutzotariko urriaren mabian idazten dio, erronkarina iaia euskalki independiente bat izan daitekela. Bai? Printzeak erronkaria sailkatzean euskalki modun, 3 azpi euskalki hartu zituen kontuan. Hau da, 3 azpi euskalki eta 7 aldaera. Azpi euskalkia bazan, Bidankozekoa dana, Urzainki eta Uztarroze. Bidankozek bazituen 3 aldaera. Bazirela, Bidankoze, Garde eta Urbi. Honek nire arreta, erakarten dit, edo ematen dit zen bada, kontuan hartzen badugu aldaera, Bidankozeko aldaera, bada, Bidankoze mutur batzen dago, Urbi eko aldean, eta Garde bestaldean, Rosorako bidean. Eta erdian dago erronkari. Ez? Zelan da posible, nola da posible, baten buruko azpi euskalki bat horre ikitzea, beste aldere bat erdian da, esan nahi dut. Garde, erronkaitik 5 kilometrora dago, eta Urgitik 14 kilometrora, eta Bidankozetik, beste beratzen. Uztainkoa, bazan Uztainki eta erronkari. Eta Uztarrozekoa, hor bi daude, Uztarroze eta Izabakoa, bai? Bonaparte, Bidankozeko aldaera nagusitzat hartu zuen. Honen aldaeraren adizki edo adiz guztiak jaso zituelako. Kontuan hartu behar dugu, bere laguntzaileak Bidankoztarrak ziela. Lehena izan zen, Pedro Turindu Valdemaio, hango abadia zena, eta abade honek, Bonaparte kaminduta, San Mateoren evangelioa euskaratu egin zuen, bai? Beste testu erritzoso askoren artien. Beste laguntzailea izan zen, Mariano Mendigatxa ona. Hau laboraria zen edo lekazaria zen, eskola bakoa. Ezen eskola esan luz eskoen, baina ere oso euskara aberatza zera bilen. Bazekien itzultzen eta baita ere idazten. Politxo ganera. Resurrección Maria Dazkue, agartzen zen gurain. Resurrección Maria Dazkuek beti esan zuen erronkaria beste euskalki bat zala, euskararen 9. euskalkian. Eta Mariano Mendigatxa aipatu duan laboraria Bidankozekoa bere laguntzei izan zen. Eta bere esker, 1912-1916 artean, postal trukean ibizian. Ez dakit ezagutzen dituzuen Mendigatxaren eskutitzak,
hori bezako altxor bat da, eta mendigatzari esker, askoek lortu zuen hiztegitxo bat egitea, erronkeriaz dagoena. Eta gertu zen, bere hiztegi lan handi horretan, diccionario vasco-español-francés. Hor, auki ezaten. Beste ikertzaile bat izan zen Rudolf Trebitsch. Eta esan genezake Rudolf Trebitschek egin zuena, hau austriarra zen, Bonapartek egin zuena, berak egin zuen 1908 urtean, magnetofoi batez, grabaketa batzuk egiten. Eta hor, egon badaude grabaketa bat, badoz grabaketa batzuk, badila, Eustarroziko gizon bati egina, eta da Victoriano Marco. Gero, agizan ezkeo, eta denbora bagenu, entzungo genukia zatitxo bat. Gero, askok eta asko Jose Beloki, Jesus Elosegui, Pilar Sazenea, Luis Michelena, Koldo Michelena. Koldo Michelena aranera joan zenean, zalantzatan zegoen, zen uste zuten, bere lantaldearekin joan zenean uste zuen, Euskaldunik ez zegoela aranean. Baina, joan ziren, batek esan ziolako, elitzatik urteten entzun zutela bikote bat euskaraz jarduten izanako elizan. Ara joan ziren, eta bat izan zen, Simon Anaut, Pastor Anaut, eta Eugenia Baraza. Areke izabarrak ziren. Eta gero, Pilar Garde, Francisca Jaurigi, eta askoren artean, bai? Hor badau, izaban bazegoen gizon bat ugalde, beti esaten da, azken euskalduna izan zela, azken gizonezkoa, hori ez da lan zen, gizonezko batzuk egon baziren gerotxoa. Ugalde, 77an izan, eta azken euskaldunean Eustarrozekoa dana, izan zen Doroteo de Miguel. Eta hori Eustarroztar hori, 81an hil zen, bai? Gero, Marcelo Navarre ere, Gonzal, Juan San Martinak, Eibartarrak, bildu zituen kanta asko. Kantak biltzeari ekin zion, bai? Estornez anaiek ere lan izugarria egin zuten. Egin zuten ikaslingu bat, hiztegia, eta ikastaroak antolatu zituzten saiatu ziren euskaltzalein elkarte bat egiten, Espainiako gerra baino lehin, baina hori bertan behera utzi zuten, zera gerratiek horretara behar dut, bai? Eta azken badugu Koldo Artola. Koldo Artola, honek bai egin zuela lan ikaragarria, bera egin zenen da euskereie galdutza, pozitekien, ez? Eta euskaldu gutxi batzuk ezagutu zituen. Izabon eta Eustarrozen batez ere. Gero aranean, egon bazuden batzuk euskara menperatzen ez duena, baina bai hitzak ez erabiltzatenak, bai? Gaur egun ez da erdaraz mintzatu, euskara hortze da, beti presente, hortze da, egon badaude berra batzuk eta asko, gaur egun gaztelaniaz erabiltzen dituztenak, bai? Gure da nahike, bai? Ez nozu esagatak egiten, Zine. Bueno. Euskarazko testuak. Euskaraz. Euskara bada, errokera, bai? Euskara zango goten guztietan, izango da, errokera. Euskaraz aurki ditzagegu testuak, edo testu garrantzitsuak, edo zarrena behintzat, badira esaldi batzuk, sorgini eginiko epaiketa batean. Eta epaiketa hau burriko sorginei izan omen zen, 1529 urtean, bai? Un proceso de brujería en Burgos. Hau Florencio Didatek argitaratu zuen, liburu baten, Príncipe de Vianak argitaratu. Oso interesgarria dana. Eta horriko etxe irakurriko dizuet, pentset bat. Zeran da, hori ernegatzeko, janguko hori ernegatzeko. Aurrak, arnegaz bazuen, jangeikoaz, eta Andre Dona Mariak, eta Saintu eta Sainta Guziet, eta Andre Dona Mariak, eta Santanak ez duei aurrik. Hau da,
Aurra, uko egin iezaiezue jaungoikoari, eta andramariri, eta zainu eta zaintza guztiei, eta andramarik eta santanak ez dute aurrik. Hori bado, jasota prozesu horretan. Hori esan genezake, erronkeriaz aurki dezakegun esaldi zarrena dela. Bai? Hala, hori miliak antagonari zaman, izieki dugu, horren atzekoa, baina erronkeriaz. Bai? Txapa de harra, Bueno, gero badago, lehin aipatu dudan, San Mateo Evangelioa. Pedro Cruz de Mayo, abadeak, Bidarkozeko abadeak, euskaratu egin zuena Bonaparte kabilduta, bai? Julian Gallarraren eskutitza ere, badaukegu, Erronkariko museoan dagoena. Eta bada eskutiz bat, Julian Gallarrek Bartzelonatik tia Juanari bidaltzen diola, edo bidaldu ziona. Bai, gonbidapena luzatzen dio, edo luzatu zion Bartzelona juteko. Eta Marianoren mendigatzak eskutitzak, lehen ere, esan ditudanak. Azkueri bidari zizkionak, mila behitzontagitik, mila behitzontamaseikarren artean. Hala ere, ostatukia mila behitzontabian, hasi izan, baina lehenko eskutitzak behintzet jasota dagona mila behitzontahiruan izan zen, bai? Eta esan da, nahi oso irakurri duzu edo, no? Irakurri nahi du Gallarren eskutitzak. Bate? Inorkez? Irakurri gani? Irakurri gani. Neta muy desgarria dago, Ieto petan batera. A ver. Bai, hori da. Enetia Juana maitia. Eugenio xinda arronki. Kemen gaude anisko onki guzia. Eta hori nola dago? Nahi dia xinkona itxasoaren ekustra anisko handi da. Tia Juana, nahi badu nik dut anisko deiru horretako. Bidajearen pagatako, eta kemenko ostatiaren pagatako. Ez du egiten kemen ontik bat rebe. Xaten dugu kemen anisko onki, eta gero hartan dugu hilur neskasi, portretako eta gazte hori. Zer bizia, tia Juana maitia, 10 urte txikiago bagunu, gorainti guzientako, eta piko bat neskatxik polit erronkariko guzia. Ulertzen da? Bai? Eskutitza hau, uste dute Isidoro Fagoaga eta Estorrez Carrer egin zuten transkribaketa, baina hor gaizki dago. Transkribaketa txarra egin zuten. Jendea zarantzatzen da, horre egoten da, batzuk esan zuten, eta hori neskak postretako, ez postretzat, eta ez da postreta, da portreta da argazki, erronkeriatzen. Eta hartan da hartu, baina nik uste dut badala, eta gero hartan, eta gero antxe bertan ostatuan, badugu 3 neska. Argazkirako. Polit, gazte eta polita da. Ostatuan, bazteu dela 3 neska, argazkiak egiteko, eurekin besteik ez. Erronkari, anien esan dudanez, berbein dizuet erronkari euskalkia eta azki euskalkia, zelan nolakoa zen, berzitasunak eta, lehen esan dudanez, zailkapena euskalkitzat hartu zuten, Bonapartek azken unean baietz esan zuen, berarentzat ere bazela euskalki bat, bederatzi barrera, eta azkuek ere, gauza bera zuen. Azkuek ez duen inoiz zalantzerik izan. Eta 3 azpi euskalki, esan dudanez, Bidalkozu Usainki eta Uztarroze, eta erronkariak bazuen 3 tratamendu, edo berbaiteko 3 format, bai? Jiketza, gurtzako ikadena, zuketza, eta duketza berorika, nana. Zan nahi dut, jiketza bada, ni Alberto nun, ji argitxu jaz, bai? Nun jaz. Zuketza bada, ni Alberto nez zu argitxu zra. Ziberunea, ontzeko da, ez?
eta Veronika da, bi Alberto Naz, hori argitxu da. Gaur egun ikustute euskara, olako ezala Euskal Herri osoa, baina galdu edo, gaur egun nahasi edo, ez? Ni naiz eta zuzara, ez? Baliokideak ez direla bai, baina erronkariak azken unen arte mantendu zuen. Estorrestarrek informazio okerra eman ziguten, bere egin zuten liburu bat, erronkariko euskara, basanen euskara irakastekoa zena, eta horre esan zuten, honek José Estornesek, siguiendo el principio ilusionado parte, debo decir que se distinguen 3 tratamientos, baina nahazten ditu. Hau da, esaten zuen respetuoso hablando a personas, hombres y mujeres, hau da, esatea, ni Alberto naiz eta zu argitzu fra. Holakorik ez zegoen erronkariraz. Vale? Bueno, berezitasunen artean, erronkariak bazituen 5 bokal, ahokariak zienak, eta beste 5 bokal zururkariak zienak, ez? Azken unean galduta. Zururkaritasuna bere garrantzia zuen, bai? Esan gauza bera esate baterako, hau da, sua, eta zururkaritasuna, zer no? Zururkaritasuna, esan, zururkaritasuna, zer, nik ez daik, esan. Ez dago zera, bat da sua eta bestea da suia, bai? Oso garrantzitsua. Azentua ere oso garrantzitsua esan, barre batean zuen. Azentua ere oso garrantzitsua esan. Zate baterako, A organikoa zuten hitzek, aita. Aita bat etorri da, eta aita. Aita, xinda. Ez? Edo, borta. Borta zabal biok. Eta borta gorria. Horitu duzue? Bai? Hori oso markatua, oso gorra zan. Edo, alaba. Alaba. Ezan gauza dira, bai? Beste berezitasun bat bazan, sinkopa, hau da, kontzonanten arteko bokal erorketan bat, ez? Bigarrena, edo ikustera, errokara sekusi, ekustra, boronte, kopeta, bronte, hori zuertatzen zen askotan egin zuten. Gero, dardarkariak, erreak, itzazieran, agertzen ziren, askotan, batez ere maiugukin, ez dakit, reina, recibitu, raza, rigore, rumore, baina ere, esaten zuten ere, erreina, recibitu, hau da, aukera zegoela, bai? Aurreko bokala jartzea da ez. Ona helduta, gauza bat esango dituet, ni horrek kontra nagoen. Beti esaten da, edo jende batzuk esaten, ibasa. Ibasarik ez dago, ibasik ez dago, ibarra. Kontua da, Estorrestarrek, Simona Nauti, Antonia Nauteri, jaso zutela, transkribaketa baten, ibasa. Baina Antonia Nautek erreak, etzekien erreak ahoskatzen. Eta ibarsa. Belarra, belarsa. Urra, ursa. Eta orduntzi Estorrestarrek entzatu zuen, gu ezberdin da, orduan ibasa. Eta ibasik ez da. Ez da, bale? Zeta soinua ba, zan beti gaztelaren modukoa. Ez da, ez. Bueno, bizkaitarra beti ez. Eta ekia dara soinizela, una da, aldatzen da. Ez, eta erronkari ez. Xintzra. Ez da, xintzara edo xintzra, bai? Eta, gero, bazegoen beste solezismo bat, erbararen eragina. Diklinazioak edo egitean, eta bada, ekustean,
edo ikustean, bai? Jode, hori mutilo hori ikustean erori naiz. Erdaren eraginagatik esaten zuten ikustiari, hau da, datiboa edo hartzen zuten, bai? Bazdakit. Eta etxiaren ikustiari gotzatu zren. Hau da, bildurtu ziren. Mituen etxiara, eta ezberdintzen zuten etxera eta etxiara. Etxera, norberaren etxera soaitan nuk, eta etxiara soaitan nuk. Argitxu ere etxera. Sibiru bebai? Bai? Antzeko, zerete? Antzeko tasuna izan. Bai. Argitxu bebai? Bai, bai. Dale, pues. Mokatu zu? Ez, nahi, jarri dugu. Gero. Beraz, hau zoazia, beraz, hartzen dut lehizkuzkoa, benean nola ene... txaman dut. Bai, Gaitu? Espainiol ez da. Esker. Horien gaihun, eskerik hanitz kumitiantako, bazargitzu lanuetxiko bat. Muleran, badirane baino espertoango direnak, biztamena zubelera edo sibeotara euskalkian. Baina, nintzo dut, ikertu dut, izigarri maite dut, eta ene euskalki hori, eta entxatuko dut, beraz, hortaz aurkezpen baten egitea, eta zuen interesekoa izanen dena espero dut. Enaiz siberotarrez nintzatuko, untsa baitakit siberotarrez egiten bali badut burutik buru ez duzuela konprenituko, eta egungo helburua zer da justuki konpreni dezazuen, egun erran edizudana, eta dena, ahal balin bada, beraz, ene euskara egokituko dut gaur. Beraz, sibeotarra edo zubelera. Bai dut hola irudi zonbait, baina bizta dena barakizue siberua nonden, ekialdea da, hau ere. Eta, nola egan, Euskal Herriko beraz lurraldetan txipiena dugu, siberua. Bai lurraldez, bai eta ere biztanez. Eta erraiten ahalkin nuke, behar bada, edo bederen hola sartua dela jendea egitzen memorian, hola bereziena, behar bada, bere euskalkiagatik, bere tradizioengatik, musika, kantu, dantza. Eta egia da, tradizioak oraindik ere bizirik segitzen duela siberuan, siberotarrak oraindik ere bizirik segitzen du siberuan. Kultur sorkuntzarako bada joera handia oraindik ere siberuan, eta horrek egiten du ere bai kasikulako mitotipi bat dela siberotarrean eta siberua probintziaren inguruan orokorrean. Gainera linguistak ere bai, heldu dira, hainitz, siberotarrean ikertzera. Horreiniz duela 10 bat urte, beraz behiatek errantzuen estatu batuetan nintzela, duela 10 bat urte sartu nintzen estatu batuetatik, eta harrituan nintzen, zobat dei banituen, hola, nekiteko nola egiten duen hau, eta bestea, eta oartu nintzen, hortaz itzuli nintzelarik. Baina, mito guztiak hor dira, baina errealitatea baleroski kompleksuagoa da, eta beraz hori ikusiko dugu pixkat hurbilagotik, zoritxarrez, Euskaren geroa ez baita segurtatua, oraindik ere, gure siberu maitea. Beraz, aurkezpena nola pasatuko da, beraz, hiru parte nagusitan zatituko dut, beraz, provintzia aurkeztuko dut labur-labur, Euskaren egoera eta honen erronkak geroari begira, eta zuk ere ekin duzun bezala, labur ere, 20 minuta baizik ez baititut, Euskalkiaren berezitasun nagusiak emanen dizkizuet, beraz gaur.
Beraz, zuberera, enetako, zuberera ez da naturalki heldu, beraz, siberotarra garen dut, ados, siberotarra, beraz, siberua. Beraz, erran dugu Euskal Herriko lurraldeetan, beraz, tipiana dela, baditu, beraz, auzo ugari, nafartarrak, behe nafartarrak, biarmesak, ere bai, eta horrek ere badu bere importantzia, zuk ere erran duzu, siberotarraren bilakaera, biztanena, mailegu hainitz izan baitira, herri auzoetatik ginak, nola ez, izkerak nahasten dira, bilakatzen dira historian zehar. Beraz, Siberuan, hor ere nepeitzen du zertaz ari giren, bada Siberua, herrien elkargo bat baita, Siberuan, baina bada Siberua lurralde historikoa. Ados, beraz, hor, dituzuen herriak dira, beraz, lurralde historikokoak. Zeren, erran dezakegu, beraz, lurralde historiko hortan, badirela, 15.000 bizizale. Ikusten duzuek, tipia, 15.000 bizizale eta 52-53 udalerrik osatzen dutena. Udalerriak dira, gero herriak 70 dira. Beraz, ulertu duzue oso rurala dela, bai? 70 herriska, 15.000 bat lagun, zona, Maule du beraz hiriburua, Maule ere tipia da, herria, nagusia. Beraz, bere zitasunetan jakin behar da, beraz, 19. mendean lurralde historiko hori pixkat zatitua izan zen, Frantses iraultzaren ondotik, kantonamendu talde administratibo ezberdinetan beraz zatitua izan baitzen, eta beraz, horko 8 udalerri sartu ziren beste administrazio kantonamendu batetan, eta beraz, amikuserekin lotu ziren, bai? Gero bada ere bai zerbait importanta dena, beraz, erraiterot 52 udalerri direla, beraz, provintzia historiko hortan, zendako, betiko eztabaida baita Eskiula herriarekin, Eskiula duzue beraz, Koxe izeneko herri bat, eta justu ondoan, beraz, Biarnoan ofizialki Eskiula deitzenen herri bat. Baina Eskiularen beren burua euskalduntzat dute. Baina egia da, Biarnoko lurretan dela herri hori. Hemen ageri da Eskiula, hemen bai gehitua izan da Eskiula. Gusten duzue? Beraz, barko segi lotua, beraz, Eskiula ofizialki, beraz, Biarnoan, baina bihotzez, Siberuan, Euskal Herrian. Gero, erraiten dizuen, beraz, bazela Siberua lurralde historikoa, eta beraz, gero, lurralde eremua, Siberua lurralde eremua, gaur egun, Euskal Hirigune elkargo handian, beraz, sartua dena gaur egun, hortan, 13.000 bizizale dira, eta 35-36 udalerri. Beraz, 35 udalerri ofizialki, eta guk gehitzen diogu Eskiula, beraz, 36 hori da. Baina, hala ere, lurralde historiko hori, beraz, iraultzatik goiti zatitua izan zena, beraz, kantonamendu ezberdinetan, hauek baitziren, beraz, frantses lurralde administratiboak, beraz, hala ere, instituzio batek segitu du lurralde historikoa errespetatzen, eta hau izan da Siberoko sindikata deitzen dena, eta hunek kudeatzen ditu, beraz, Siberoko lur amankomunak eta oihanak. Beraz, bada hori bederen, eta denak batera lan egiten dute instituzio horren barnean.
Siberua, beraz, lurralde historikoa begiratzen bada, eta beraz horrek agertzen izulan mapan agerira, beraz, konturatzen gira, lurralde parte gehiengoan, siberotara mintzo dela, bai? Baina, gris ilunez duzuen parte hortan, beraz, dira bost udalerri, hor, eta koldo zuazok beraz, euskalkietaz egin duen lan hortan untsa agertzen da, nola hor, ez duten beraz siberotar euskalkia mintzo, baizik eta nafartar lapurtela mintzo dute hor. Gaur egun. Duela mende zonbait, etzen hala, ados? Hor ere beste bilakera bat. Beraz, eskiola aipatu dizuet, hiriburua Maule Lestarre dela ere aipatua. Bi hitzez aipatuko dugu, beraz, egoera sozial eta ekonomikoa importanta baita, hala ere, pixka bat, pentsatzeko ze izan daitekean siberotarren dinamika hizkuntza gisa lotua baita, ere, dena lotua da, biztamena. Beraz, siberoko aktivitate nagusia, laborantza eta abeltzaintza da, eta beraz, aktivitate horren inguruko beraz, lanbideak dira nagusi han. Honen ondoan badira industria arloko aktivitateak, badira fabrika batzu, hor direnak, etxegintza ere bai oso importanta da. Bigarren gerla mundiala arte oso importanta zen, aipatu duzu, espartingintza. Gaur egun, lehen milaka eta milaka langile enplegatzen bazituen Maulek eta bere ingurunean, orai ez da hala, gelditzen da fabrika bat bakarrik, eta badira enpresa ezberdinak, baina gehiago artisau mailakoak direnak. Orainik ere badu Mauleko espartinak bere ospea, baina ez du erakartzen lehen bezain beste sos, gordinkieganik. Eta hor ere, zerbait importanta dena Siberuan, enplegatzaile handienetarik dena zer da, Siberuan diren bi ospitaleak, erranabetu adineko jendeendako ospitaleak. Eta horrek ere, hainitz dio, beraz, Siberuaren dinamikaz. Maleruski, Siberuak jendetza galtze larria bizi baitu. Jende hainitz joan da historian zehar Euskal Herritik eta Siberutik ere hainitz, baina hor, egazki, bigarren gerla mundialatik goiti, populakuntza arira behiti eta ez da gelditzen, eta aski arranguratzeko da hori. Baina, egian, naiz eta biztanleko kopuru txipiauka, kulturalki oso dinamikoaren provintzia bat da, repastoral, maskarada, beste kantaldi, ikusgarriekin, urtero, duela urte bat arte, urtero bat ziren ere ikusgarri berriak, sortzen zirenak, eta hasiko da berriz, ez dugu dudarik. Normalki udauntan berri nuke pastorala ukan ez peizen, ari dira, trebatzen, eta espero dugu, ukanen dugula. Siberotarren egoera eta gaur egungo gauden erronkak. Beraz, bakizuen nola bost urtetarik inkesta soziolinguistiko bat egiten den, EAN, Nafarroan eta iparraldean ere, baina ez dugu Siberuaren dako zenbaki propiorik. Inkesta hortan, behe Nafarroa eta Siberua hartzen dira elgarrekin. Eta beraz datuak baitugu kostalearen zat, Lapurdi barnekalearen zat, eta beraz Siberu eta behe Nafarroaren zat elgarrekin. Beraz, azken inkesta horren arabera, Siberu eta Baxe Nafarroa, beraz, konparatzen badugu iparraldearekin, beraz, iparraldean 20% bat dira euskaldunak. Beraz, konparatzen badugu horrekin, pentsatzen dugu, 20% ze gauza hona, ez? Baina urbilegotik so egiten badugu eta adintarteak ikusten baditugu, oartzen gira segituko dutela zenbaki horiek ondoko inkestetan ere behiti joaiten adinekoek baitute, beraz,
euskaldun kopuru handiena. Beraz, bada lan egiteko, eta beraz horrek erakusten du familia transmisioa, maeruski, gelditu dela, eta eskola eta euskaltegiek egiten duten lana eta egin dezaketen lana geroari begira egiazki hor oso estrategikoa da giltza dugu hor benetan. Zerbait ere, hor hartzekoa da, justuki, beraz badira bi ikastola, behin euskola elebidunak, Siberuan, iparrale osoan bezala, frantzian. Baina, Siberuan, eta hori oso importanta da, euskalkiaren gerorako, beraz, bai gau eskoletan, bai eta eskoletan irakasten zaien euskara siberotarra. Eta hori oso garrantzitsua da. Beraz, erronkak, biztanena, euskararenak dira, orokorrean, siberotarraren erronkak, diglosia egoera batean dira, hor argiki, frantsesak, bi hizkuntza eta frantsesak gaina hartu dio, beraz, alor guztietan, eta beraz, transmisioa eskolaren bidez, beraz, garatu behar da, garatzen ari da, ongira, baina, behar da horreinik ere garatu galdu denaren berriz atxamaiteko. Baina, euskalki bat izanki eta euskalki bat justuki batuatik urgunena dena, bizkaiera bezala, baina urgun dena egazki, beraz, batuak arautu duen euskara horretatik, beraz, badu egoera diglosiko gehigarri bat, ejan dezake. Eta hori ere, erronka handi bat da. Beraz, badugu gaur egun egoera bat, non, beraz, familietan guti transmititzen den, non haurrek euskara ez duten entzuten hainbeste, karrikan, kalean, gero ohartzen gira ere bai, pixkat urbilagutik sueginez badirela zomaitaliz arazoak ere siberotarrez irakasten ahaluketen irakasleen atxamaiteko siberuak, beraz horrek ere gehitzen du beste zailtasun bat, beste zerbait ejan behar da, beste erronka bat da, hau batek espalin badu etxean mintzo, ez badu entzuten eskolatik kanpo, eta eskolan entzuten duela bai, baina elebiduna dena, beraz ere ze maila izanen du, hau honek espalin badu gero segitzen biztan dena, eta horreinik ere beste erronka bat da iparraldean, badira hau hainitz, beraz, gurasoak emaite dituzte lehen maila, beraz, 11 urte arte elebidunean, baina ondotik ez dute hainitzak gero, hainitz pasatzen dira gero dena frantsesera, eta beraz badakigu, beraz, etxean ez bain baute mintzatzen, maila bat bautela bai, baina ez bain baute praktikatzen, badirela xantza gehiago galduko dutela. Hemen ere baitu zuen, ez da baina horiek badakit. Eta bada beste erronka bat ere bai zeren, adibidez ikastoletatik pasatzen diren haurrak, eta ni bat nintzen, siberotarrez ikasten dute ikastoletan, baina gero euskara segitzeko ez dute kolegiorik siberuan. Beraz, badazte, eta bikainara, beraz ni, beraz kanbora joan nintzen baraetegira, baina orai bara beste bat Nafarroan Oskasiko lepotik beste aldean, beraz, Larzabalen, bara kolegio bat, jara doazte haurrak, beraz, ongira segitzen dute euskaraz ikasten, baina ez gehiago siberotarrez. Beraz, berriz ere diot, haur horiek ez bain baute familian entzuten, batetan hor hasten dira, biztanera gutxara, euskaraz segitzen dute, baina ni ari naiz ez siberotarraz, ados, bere erronkietaz, ados.
Eta beraz, gazte horiek bat batetan ez dute gehiago, beraz, xiberotarrez ikasten, irakurtzen, idazten, eta beraz, espalin badute gainera, eta beraz, lagunekin ere, pasatuko dira, lehen xiberotarrez ari zirelari, pasatuko dira, iparraldeko batuara, deituko dugu, nafartar Lapurtegera, eta beraz, honek gehitzen du, erronka bat gehiago. Beraz, hortan, nion diglosia egoera, hola konprimitu behar da, batua eta xiberotarraren artean. Beraz, berezitasunak, hori beratuko, 5 minutu baizik ez behitut. Egoera honen parean, ze pentsa daiteke. Beraz, xiberotarraren bilakaera arean gotuko dela, hori segur da. Hizkuntza guztiak bezala, baina hor egazki arean gotuko dela. Diaranik bilakaera hori hasira hartu diren erabaki batzuen gatik. Beraz, emanen dizuet, adibide bat argia. Xiberotarraren berezitasun bat zer da, neutral forma kasik ez dela erabiltzen. Alokutiboan ari gira. Beraz, nori mintzatzen giren, eta beraz, egokitzen dugu gure mintzatzeko manera. Zuka, toka, noka, kasik galduara, baina zuka eta nokara. Baina hor, badu 5 urte, baina beraz bi ikastola batetan, handeren joan, horko irakaslean, erabaki dute, neutralean irakatsiko zitzaiela haurrei. Eta haurrak ukaren ditu, beraz, ondorioak hemendik urte zomaitutara, haur horiek txipiak dira. Baina, pentsatzen ahala, beraz, hori arean gotuko duela. Behar trompatzen daiz, baina, ere ustez, hala gertatuko da. Gero, badira ere gauza batzu ohartzen gira, justuki haurrek, beraz, xiberotarrez ikasten dute bai, baina gero ez baina dute hainbeste entzuten xiberotarra etxen edo gero leku zaldatzen bai badira eta joiten bai badira. Ohartzen gira ere ahoskeran badirela huts batzu bezala, edo behar beste bilakaeraren parte izan direnak, baina xiberotarrez adibidez atxe gorde batzu badira, gero ikusiko dugu, horiek ez ahoskatzea adibidez. Baina ez dutelako xiberotarra ere aski entzu, eta beraz, baitake hori ere emeki galtzea. Hor betiko ez da baira, euskalkiaren bilakaera berri bat da, edo euskalkiaren pobretze bat desagertzearen bidea. Hori geroak erranen digu. Pertsonalki, aitortu behar dizuet, aski ez ezkor naizela une egundan. Berri nahan ikaste batera ez, baina une egundan aski ez ezkor naizela. Ez da baira hainitz badut, beraz Euskal Erakunde publikoan ari naiz, badira jendeak provintzia, beraz iparraldeko provintzia ezberdinetatik, baditugu ez da baira batzu, biztanera hizkuntzaz eta euskalkietaz, eta hainitz dira emelankiretan edo emelagunetan, gaitutean batua dela bidea, pentsatu behar da euskaldun berriei, euskalkiekin nahasten ditugula, eta hori guztia, beraz, entzuten ditut argumentu horiek guztiak. Baina, hola mintzo direnak, beraz, manesak dira, ez da pejoratiboa bat ere, ez direla xiberotarrak, eta azkenean, ze erabakira batua sortu zelarik, euskalki bat hartu zen, bai? Eta etzan xiberotarra. Beraz, egiten du, egiazki ez dela ber egoera, eta honek egiten duela ez kirela ber maila. Eta entzuten argumentu bat, euskalkiendako burrukatzea ez dela buruka legitimo bat, indarren galtzea litaikela, eta
euskalki ezberdinek nahasmendua ekartzen dutela, euskalun behienako, hori guzia eman dizuet. Baina, eneritzia jazki bestela. Euskalkiak, izan batuatik urbilenak edo urgunenak, euskara direla, euskararen parte direla, euskararen DNA-aren parte direla, DNA-aren parte. Eta, pentsatzen dut, horien galtzea euskararen pobretzea dela, euskararen agultzea, eta euskarak galduko duen beste kunuka bat. Eta bukatzeko, aipatuko dizuet, uste dut, euskara klasea erabiliko dutela, xilotarraren berezitasunen amaiteko, zen da, gehiagin mintzatu nez. Duela, 2 urte hasi den proiektu baten berri emanen dizuet, oso erabaki importanta hartu baitzen, eta xilotarra eta batuaren arauan ustartze polita izan dena. Hau da, nola egan, frantsez euskara hiztegi numerikoa, 2013-tik beraz egin zena, hori zen, beraz, euskara gaurkotu batean eukaiteko, beraz, iparraldekoa gehien batean, egokitua iparraldeari, oso gauza polita, eta 2018-tik goiti, erabakizten, beraz, xilotarrezko hitz eta adibideen sortzea. Zenta hori sortu zelarik 2013-an, korpusak, erabili zen korpusa, gehien bat, nafartar, laburtar korpusa izan zen. Beraz, de facto, baztertu zituen, xilotarrezko hitz andana bat, hain hitz. Eta beraz, 2021 batean bururatuko da, beraz, hori. Eta erabakira zerbait oso importanta, zeren eta xilotarrez idazten dugularik, arau batu horiek segitzen ditugu. Baina, ezparimak dira xilotar belarriari eginak, ez dakigu non diren atxeak, ez dakigu non den azentua eta hori guzia. Eta hau da, xilotarrezko hitz guzietan eta adibidetan audioa bada. Eta oso polita da. Beraz, entzuten ahal bada justu adibide bat, eta gomitatzen zaituztet, egiazki honjaio egitea oso ongi baita. 2021 batean bukatuko da hori, Hau zen, ez zen hau. Hau, pusten dut hori. Beraz, frantsez euskara da, beraz... Guano. Nor jakinen zuen. Guano. Zurukari bat horren. Eta gehiago, beraz, habo. Habo. Eta hori bikainara. Eta erabaki hori hartu zelarik, Euskaren erakunde publikoak beraz dirustatua da, beraz 2013an eta orain ere, eta hori bikainara, beraz hautsi polit bat da, eta ere ikusteko ere, beraz bai segitzen ditugu arau horiek, baina berdemoran ikusten dugu nola adostatua da. Hara, mila esker, berezitasunak gero. Bueno, bizkar berandu hasi garen ez, modatuko dugu egiteragoa eta zuen elkarrizketek azarratxo hori laburtuko dugu 5-10 minutu, eta nego duzu lehen esan dugun bezala hitz egin pixkatzuen artean bakoitza bere euskalkian, eta guk zeo zer harrapatu badezakegu edo nahiz administratzen bagaituzu elkarrizketan, baina 5-10 minutu eta gero galderekin jarraituko dugu. Abitxo. Improvisatzen ari dira, Abitxo, libro kue erakutia. Ezagutan? Ezagutzen ditutan ez? Bai, reposta bai. Uska, xibotarren gramatika. Xibeuan uskaz, euskaraz idazten, uskaz erraiten. Bai, nola ez? Bai. Altxorrak. Altxorrak. Etxia nintion, nore etxia nintion, eta egune eragutia. Karri ditu, eragutia. Bai, karritek. Bai. Bai. Jik ez duna,
Deusik erago, enetako. Deuze. Nik ez dira deuzek jargeixoa. Zero, niet. Ba, gaitzak hobikien egitako, gaitzak eraukiak. Gauzak ondo egiteko, gauzatxoak egin jarri dira, Hango zerbait etzamanen jat. Ba, Zer da dutan. Do. eskerrik alena, Deuzetaz. ene biloetako. Bai, luzetik, luzetik. Bai. Izaren dura? Bai, eza. Korda. Zu nola egiten zara? Nia Alberto nezu, eta zu? Alazne egiten zara. Ni Fernando. Fernando. Eta zure gebilian dagona nola egiten zara, zu? Neu? Ez, antzina, Bier artian. bai. Alla naiz. Siberuan. Ez. Ez. Nunkua. Nunkua. Kankua. Hyrinekua. Urun. Hyrin. Jakitena halla nunkua. Jakitena izakegun nunkua. Tain lingua. Bai. Izigari hyrin. Nondik sintrei. Nondik etorri zarete, nondik sintrei. Zu? Gazteizko. Edo Vitoria. Arabako. Bai? Zein egitako. Bai? Erronkari behinot joto. Erronkari txiki joto, no? Txipiegi. Eo, anisko txipi. Zu notik zintra? Ni hori Baionarik ala gauregi? Baiunaik. Han bizi behin izuain. Ni garde sinezu egun bi oren, kantikona, xitala. Untsa. Zuntza bai. Nik uen bat erdi. Egin azeko deliziat aiketa tipi bat. Atzamaiten marimadut ene. Hau. Ezaiko deliziat egan aldi bat. Hau. Nula egan zinioie hoi Sibeutarez. Nundia atxe gordiak. Atxe gordiak nundia. Lehena. Kaso, bon. Bera nola gaiten dugu haukik. Sibeuan. Eia, peñat. Ekasi, Apezaken. Ape eta atxe gordea. Bai, apezak, bai, egia, apezak. Bera, badia beste bi, Ikasi, bai. Eta azkena? Lehen hitzan, kasi, bai. Kasi apezak erraneiku ikasi behar zera. Beraz, ulertzen duzue audioaren importantzia, bai? Eta hartako, etzen irabazia, baina onartu delarik, erran nuen. Baina, Siberoko ikastoletako irakasleek, Sibereraz hitz egiten dute?
Bai. Hola ikasten dugu ikastoletan. Eta beharrik. Uste dut duela guki Iruñeko bat joan dela ikastola batera. Bai. Hori da, Siberutarrez ari balitz bat, bala, mena izi gari politara, zen da heldu dira, beraz, bazen bat ordiziatik, beste bat Iruñatik, bala, eta egokitzen dute ikasten dute, eta entxatzen dira ere Siberutarrez, bala, irakasten. Eta bikaina, bai. Hori zoritzarrez, erronkariko ikastetxean ez dute egiten. Nik ez dut esango erronkari irakatsi behar denik, baina hiztegi bat egon badago, eta zergatik ez erronkari asko hitzak sartu, naizta batuaz irakatsi. Horrek, nortasun ikutu bat emongo dioke, hango jendeari, ez, bai, duta, esate baterako etxetik sin naiz, etorri esan gabe, edo fan. Nik uste dut Euskal Herri osoan ez dut esango, ez naz euskartuko, baina bai, mendebaletik ekialdera erabiltzen den aditza dara, joanen aldera, joan fan. Fan bilun esaten zen eta erronkarin ere. Bueno, erronkarin esaten zen fan, baina hegoaldean, bidanko zeko hitza zen. Eta parraldean uztarro zen eta izaban, xoan, hori bitxea da, bero. Zer hori hitz egitean, nik uste dut hitz egitean, nabaritzen zala iparraldekoa egoaldekoa, zara. Erronkari. Eta nola gaiten den? Jin. Jin. Isa. Jin. Isa, guk jin gaiten behitu, j. Hau beste bat, j. Bai. Hunki jin gaiten zen, hunki jin gaiten zen. Jende askoak uste dago, badala, ondo joan. Jende asko ondo joan, entzun nahi duzue grabaketatxoak, lehen aipatu duten Rudolf Trentzena, zatitxoak, baina ez dugu ditugu, 3 grabaketa diez, baina, minutu tardikoa edo 2 minutuko izango dana, saiatuko na sortezko hori pitzen zen, grabaketa oso txarra da, bai, kalidade txarrekua da. Baina irakurriala ulertuko dugu dioena, bai? Ia, ontzuteko, bai? Lehen esan dola bezala. Rega. 22:40.
han eta gaitotako irauten. Baina, antzena, izan da, eta Obama dute, baina, garriko pene bat, izena behitzen, bere behitzera, eta garriko izalpen, elkonte zero nabar, izan behitzen, Espainiako errari eta politzen, general horrena, eta angenetan, eta Obama eramantzen, Italiako garretan, eta mundan, espainolak, mostrar premios africanos, ángeles y tapinas. Esta bestia izan zen berronkatzeko zene bat, esta zen gurean gaiaren, eta izan zen berretan kantore handi bat, eta monikutzen berretan izan dela denore horrein izan dena, eta lagun zena eta guztien usokontan. Gatza ditzen azkidatzen, bezala nani favortzen zikin, baina baizoni, anitaren zide ditzen, bideretaren eta baizkontan. Baizaren eta bizko zaren. Bueno, zoritzarrez, entzunal izan duzuenez oso kalidade txarrekoa da, bai? Eta behin esan dudaz, Rudolf Trebitsch, austriarrak egin zituen grabaketak ditu, hauek. Euskal Herri osoan egin zituen, grabaketa hauek. Bueno, Rudolf Trebitschek bere munduaz beste egin zuen 1918an. Zergatik ez dakigu, behar bada, erronkaira ulertzen ez dola. Bueno, grabaketa honetan... Edo gerra hortik pasatzen. Ez zuen garrotera joan nahi. Bueno, grabaketa honetan kontatzen diguna, hau da Victoriano Marco, Esparrozekoa, hane juez municipal edo zena. Eta, bueno, hemen jakinarazten digun, nagoen erronkari, hango pertsonaiak, bueno, garrantzitsuna edo fama edo ospea eman ziotenak erronkari, euren artean, baitzen du, erronkariko Julian Gallarre, tenorea, eta bestaldez bada, Pedro Bereterra, hau gardekoa zen, nire izan naizen herrikoa. Hor badaukegu estatua bat hor, ez dute zer aipatzen nordan ez, ni horretan ari, aipatu dira dagoela, nire badoa da, nor da, ez? Eta, bueno, kontatzen digu, Pedro Bereterra, edo Konde de Oliveto, bazala general bat, errege katolikoen generalik handiena izan zela, eta, bueno, famatua Argelen eta Tunezen espainolak gainditu zirenien, bai? Eta hau hartzaina zen, hartzaina izan zen Gallarraren moduan, Gallarre zen Zangozara, eta Zangozatik Iruñara, eta famatu izan. Entzun zuten nola abesten zuen, eta Pedro Bereterra, zatik, 12 urterekin ere joan zen erronkaitik, eta veneziar batzuk uropen zuten. Eta hasi zen, itxas lapurretan, eta korsabio, eta azkenean izan, Italia, Milanen esan goz, baina ez da Milanen ustot, Han ito zuten, eta hor, egunak mentu ziren. Eta badago erronkari ez Italian, eta bat, aita santua izan zen agusteot, badago, abizen bat bada, Roncalli. Eta egon badu ikerlari batzuk, ondinoko ez dakite ondori estatu duten edo zer lortu da bien, baina uste dute Roncalli bagatorkiela italiarrei Pedro Navarrori esker, Pedro Roncal, Pedro Berretera edo Pedro Alcántara ere esaten zioten. Tortxat, abizen hori Roncalli Italia. Iruditzen dut zaizue, 20 minutu ditugu gutxi gora bera eta ziur galdera asko dituzuela, orduan hemendik aurrera galderak egiten baituzue eta alba da bientzako eta alba da labur, ala saiatuko gara alik eta galdera gehien izaten eta horretu izan esatzen. Puxu dituzta, 2 minuten okeita ziurtajaren berezitasunen. Bai. Akatzizte bai? Eta pena dut, baitut parte hori sartu eta barkanatu. Eta ez badut egiten, San Juan.
Eginen dira. Eta benen hor dute hor. Zalgia, fite, zalgia, tak. Beraz, izigarri polita zen zure hori, eta sustut begiratu zure idatziari, oartzen maikira zanbat hitz, erabiltzen ditugun guk, eta azentu tonikoa eta hori guztia. Beraz, lehen gauza bat, erraiten da, siberutarrak kantan ari girela. Hori, azentu tonikoaren gatina. Ados? Azentua, beraz, utxalaz, usaian, azken haitzineko silabaren gainean da. Ados? Beraz, ez da beti hala. Baina, hartzegun gatua hitza. Gatu. Ados? Beraz, azken haitzinekoan. Eta gero, biztadera, hirugarren silaba bat sartzen bain bada, gatia. Ados? Usaian hori da. Gero, badira, salgo espenak biztadena, ez du denborarik, baina hori da oroko jena. Sistema fonologiko oso aberatsa, beraz, seigarren bat dugu, U bokala, eta J soinua, beraz, jin, jan, jun. Maite dut, adibide horren emaita, jin, jan, jun. H ahoskatuak, horiek ahoskatzen ditugu, beraz, harria, apeza, ikasi, bai? Pala eta pala. Beraz, pala duzue erratzarekin erabiltzen duguna. Pala aldiz, bai, pilotan aritzikoa. Horakoak ere badira, beraz, ulertzen duzu eta guk irakurtzen dugularik testu bat, badakigu hori, kontestuan, bena, oartzen zirez ez pasatzen den gure buru moinetik, tak. Eta PA-LA idazten da, ados? Bena, kontestuan jakin behar dugu zoin den, erabili behar, zoin ahoskera. Bokal sudurkariak, hundio, ondio, handi, hainitz dira, ados? Eta ezberdintzen ditugu ere untsa, ese, isa eta zeta. Xugia, xisaia. Gero zetarena aski horoko jara, beste deko hainitzetan ere, baina gona. Diptongoak fite, beraz, erraiteko, beraz, erroa hartzen dugu, hitzaren erroa, beraz, seme, puntu, goxo, bera gero A gehitzen delarik, bilakatzen da, beraz, seme bat, bera, semia, ados? Puntu bat, bera, puntia, bai, beraz, U-A, I-A bilakatzen da, E-A-I-A, O-A, U-A, goxoa, goxua, goxo, goxua, ados? Horako hameka adibide. Alokutiboaren sistema oso geratua da ere siberotarrez. Gaztu nahi, berdenu. Beraz, argitzu deitzen niz, hoiz, neutrala, baina gehiago erabiltzen dugu, argitzu deitzen nuz. Beraz, emazte bati, edo pertsona zaharrago bati, edo ene gurasoai mintzo bali banatzaio, ados? Nuz, duzu, eta ez naiz edo da, gehiago hori. Edo, honi mintzo bali banatzaio, nuk. Toka forma. Fite, eta gero hiztegia leksikoan, mailegu hainitz biztamena latinari, gaztelaniari, gaskoinari, eta badira hitz hainitz, beraz, siberon bakarrik erabiltzen direnak, erronkarin ere bai hainitz, beraz, hanitz, hainitzen zat, pu, oso famatia, pu, bederen, borta, bortarenako, batearenako, entelegatu, badira hola hitz hainitz, holakoak direnak. Eta ahal izan hori, ez du nahi, ez baitut eman nire. Zer nahi? Arian, xibarara. Atzizkiza argituak badira behiz sartuko. Bokal arteko ere bakunaren erortzea, hori oso importanta da. Beraz, erori, joi. Ados? Etxahun, beraz, erraitu duzu, etxahun irori. Ez, stop, ez gehiago hori gara. Etxahun, jui. Ados? Errea, saltatzen da. Beraz, ez dira manesa, zara, ez? Bestela untxarak, gurai baskikin eta dela, beraz, agua irek eta bai. Beraz, horiek ziren, eta beste puntu bat badena ere bai siberutarrez,
atxiki dena, beraz eta baina forma zaharkitu batzu, beraz gehiago atxiki direnak Siberuan. Eta hori duzue geroaldi trinkoa deitzen dena. Beraz, aditz trinko gehienak galdu dira Siberuan, beste leku batzuetan atxiki direnak, baina hori geroaldi trinkoa atxiki da. Beraz, bihar ez naiz hori izanen, edo ez niz hori izanen, beguk egiten dugu, bihar ez nizat hor. Ados, bada geroaldi trinko bat. Voilà. Bihar autoa ez dut ukanen, o ez dut ukanen, bihar autoa ez duket. Bai? Bada horako geroaldi trinko bat, nizate, hizate, date, giate, ziate, ziate, kie, diate, duket, dukek, duke, dukegu, dukezie, dukie. Voilà. Beraz hori, voilà. Bon, fite eginik, eta barkatu luzatu izan. Bon, González Sagarduik interes handia dauka Sibirutarraren berezitasunetan, baina 15 minutu gehiago eman dizkigu. Orduan, iruditzen bat zaizue, 15 minutu ditugu zuen galderak erantzuteko, beraz, altxasko eta esan bezala, motzak eta albada bientzako, bale? Edo, bestela utziko ditugu hitz egiten, Ez duzu, altxatu eskua galderariko duzu, benetan? Galdetu, mesedez, edo zein duzu. Galta. Galdera hori ez duzu etxera eraman behar. Mesedez. Edo horak bat. Argitzuko esan duen azate baterako, erronkariaz ere gertatzen zen, Gatu, erronkariko iparraldean, hau da, arroz eta izan, gatia, baina egualdean, gatiua. Eta baten, Bigarkozoko aldera zela ere, gatioa. Egualdean iua eta iua. Eta gero, ea, ia, ala ere, ea ere esaten zuten, ia beti, oa, ua eta oa, bietara. Eta idea bat dugu, ez dakite, astoa, astua, baina astoa ere esaten zuten. Edo toponimoa, leku izena, belagoa. Belagoa berez bada, belagoa. Baina, hauskatzea, belagoa. Hau da, alatzeko lekua, edo belardia, edo lako zerbait esan nahi, bai? Xabi, galdera duzu? Bai, bueno, Siberoko gantzat. Ez, de galderak. Sibereko boza, irratia ea zimendu da bine, eta gero uste dut, udan badu dela aplikazioa batzuk eta horten dira Siberotarrak eta gero bezito bideko jendea, ez da, Sibero ikasiko. Bai, gaitu zuen hausu interesgarria da, beraz, Siberoko botza bada, eta Siberoko botzean beraz Siberotarrez ari dira, baina ez da egunean uhin horietatik ateratzen da Siberotarra, Siberoko botza beste iparraldeko irratiekin bildua baita. Beraz, baditu une batzu, non Siberuan bakarrik entzuten den, baina batzuetan euskal irratiekin bildua da. Beraz, ez da egunean irratia bizten delarik euskal irratietan Siberotarrez izanen. Baina bada, eta izigarri untxara, justuki hori esker, Siberotik kanpokoek ere entzuten baitituzte Siberotarrez ari direnak. Eta hori izigarri untxara, belarria jendeak ere kanpokoek egin ezaten. Bai. Eta aipatzen duena, beraz, Xabi ditzena, bai, interesgarri da, nola urtero, beraz, baren ikastaldi bat, bertako gau eskolak antolatua, eta beti bada talde bat, beraz, alfabetatze taldea, baina alfabetatzen ditugu, beraz, talde horretan direnak, jari bauten maila hon bat. Beraz, Siberotarrak badira, nahi dutena maila hobetu, euskaraz ikastalari baitira, eta badira, heko aldetik eta hortzen direnak, nahi baite, Siberotarrera alfabetizatuak izan, eta ezigarri talde politak dira, eta batzu urtea initzea zeldu, eta bai, dinamika, eta beti pastoraren inguruan da, eta dira pastoran eraudutik, eta bai. Eta aipatzen baitziman zerbait, pentsarazten dit, ere lagun bati gertatua,
Beraz, Xibreutar bat, bada, eta Baxenafartar bat. Ene lagun Xibreutar hori, beti Xibreutar ezari da. Xibreutik kanpo ere, Xibreutar ezari da. Eta nik ere behar nuke indar hori gehiago egin. Adi naiz, baina, biak baitazkit, pasatzen alaiz batetik bestera, eta, ez dut, eta beraz, mintzatzen ari zirela, ez zuten oso ongi elgar ulertu. Zenta gale egiten zion mutiko honek, ea zonbatetan joiten zen Baionara, bere erregularki edo ez. Eta erantzun zion, oh, astoz! Eta mutikoa, ze? Bai, astoz! Tja, zer da hori? Eta gero esartu zen. Eta gero, beste lagun bati erantzion, hortzen zira? Xiberon bizte baina, astoz doa. Eta ez zien hori egiten. Aste oroz, astoz. Eta egan izan balu, astoz, erantzuen, astoz. Astoz eta astoz. Bazolako anekdota txipi lehengarriak dira. Eta zuk proposatu duzu Erronkariko eskolan, bertako izkera. Irakastea, hori proposatu nuen aspaldi. Baina, egia esan, nire gainat esan dut, interes handiago. Erronkari barretik kanpo, erronkari barrean baino. Nik eman dituan itzaldi guztia gero, ez diola asko izan, beti erronkaritik kanpo, bat izan ezik. Eta eman nion, Tolosako ikastetxe batekuek etozela eta orduntxe hortxe erronkari eman nion, Naturzentroan, interpretazio serien, bestik ez. Ez. Batzutan bai, Euskaren egunerako eta da, baina. Han emoten hau bakarrik euskaraz egiten dela Euskaren egunetan. Ni lehen argitzuk ez dago, ezkorra zabela dago ez. Ezkorra ez, bera, askotan. Euskaren egunean danak euskaraz eta dago. No, ni bati esan nion, Ni espainolaren eguna ospatuko nuke eta 94 egun euskaraz. Listo? Bai, ni iritsi zela, Berak galdera badauka? Iparraldien euskeri ikesteko dauen aukera bakarra ikastolatan da, la publikoetan bai. Publikoetan ere, bai. Ea posible publikoan, bai. Euskaraz ikasteko eskola gehienak publikoak dira, bai. Iparraldean, lehen mailan, lehen mailan gero kolegioa, beraz, 10 urte arteko, 10 urte artekoen urtekoetan, 125 gutxi gora bera, edo ikastoletan, edo eskola publiko, edo pribatu elebidunetan da. Hori ere bada, elebiduna, pribatua eta publikoa. Baina, gauza positiboa da, txiki-txikietan gehiago direla. Beraz, iruditu badera, joera hori gerozta gehiago eskola elebidun edo ikastoletara eramatean. 3-6 artekoen portzentaia 155-koa baita. Beraz, bada esperantza. Erronkariko eskolara ikastetxea itzulita, esan beharra dago ere irakasle formakuntza bat biharko dukiela. Eta gara, daukagune ereduetan, batu saltzen diez, beste badoiez eta txandak da bizela beti. Eta hori, gatsak zaila da, eskotan zaila da. Horretarako, erudu bat eduki behar, eta Baztan adibidez badago, o teorian badago dibuska bat, ordezkapenak ikera joaten den irakaslearen lako, hango hitzak mantentzeko, hitzak alegina ikeko ezagutzeko eta erabiltzeko. Behin esan duan, bintzat hitzak ez
ez gramatika oso bat, bai hitzak edo sinonimotzat har ditzaten edo ez dakit, ez? Hori nola landu hori da, nola bideratu hori, ez? Utsagarrian eta ondoko ibarretan ari dira dena ez igualan. Osa, borondate kontua da. Hor nik uste badaukatela beste ikuspuntu bat, bai? Ela igara esan, badago beste euskalduntasun mota bat. Bai, ez da. Gaztiek, gazteri ez nahi dut, Erronkarik ere egon dago. Baina. Hor, zerbait, ez dakit zer, errenkar bat zera. Bai. Eskerrak gero eta gehiago, zera, azaltzen edo, zera, areagotzen ari da egoera hori, onerako esan nahi dut, Ego, badaude gaztitxo batzu, bai, ikusten nautela eta hau erronkarena, interesa dutela. Musika talde bat daukiela dutela eta saiatzen bide letrak eta erronkari gazi egiten. Hori urratzen da, pauso bat. Asko da. Kontuan hartu behar dugu, ere, erronkaria desagertu zela. Desagertu zela eta, nik esaten dudan bezala, errautxetatik ataratzen saiatzen naiz. Eta ez dakit lortuko, odisea bat. Beteke, nik uste dut ekinaren ekinez gauzak lortu dut. Borondatu. Alberta, maiera mateko jarri nahi duzu hor gordeta zenuen bideoa? Pizkate... Bai. Zuek badakizuen nik uste dut ikusitez, hau esena, zaudetela, erronkareaz egin zen iragarki bat, gaztarena. Ni ez nahi zinean agertzen, iragarki horretan, ez da, inpatu ere, neuk egin duen erronkareaz. Bale? Misterioa zena, Niretzat misterioa zena. Ez ninduen egiten du. Bai. Euk ere ez daki, noiztarik hauen keben. Baina inork ere ezkutu, kebentik egotzen. Nintzatan grenian, ez dugu daiku guen telegata. Baina eskizaiku zeinu bateki, entelegata moitako. Mutzulu grela pensatan de, berezkatu bizi grela. Baina mugarik bage bizirra, kolaser gustatan zaiku. Lantromana grela uste de. Lantrosko. Baina bizbor gaizadra, onki guardatan tigunak. Gore tesoroak. Erronkariko gaztan. Mendetako altxorra. Pirinioen fruitua. Urrekoen gaztei batzuk bekarrik dutzu ez, Dena merezi nionetzen eta horrekin. Ez, baina, nik bakarrik testu egin egan, eta bikoizta beste da, ez da gino Eta propaganda honen ostean, hemen txutziko guz, ja behatziak urbiltzen ari dira, eta beti bezala gu baterako gara, eta bitartean amoiarekin utziko zaituztegu valorazioa betetzeko. Dena gogoratu ja, 6. ikasturte hau amaitzen ari dela izaina mintzokoa, eta azkenengo hitzaldia apirilaren 21 dela, eta kanali zutera edo Gorrenlandiera izango dela hizkuntza gonbidatua.